Eta hor duen horra ziginen, onomatopeia pila bat botatzen, eta hola. Ostras! Eta justu topa genuen tapa zala bat-bateko ideia. Bueno, bat tapa da sormena oinarri dauken ikusentzunezko saio bilduma, edo, bueno, hola deitze jo. Ertzak hausten ari dira pitzatzen portzelana. Sormena oinarri daukela esate daunien alde batetik aiga esanez sortzaileek behaiek dilako protagonista. Eta bestetik baitare nahi deulako, bueno, ez izen, bueno, erreportaje behaiek izetiek sortzaileek. Osea, gu geuk ere, ba, bueno, sortzaile izaera batetik edo behintzat, ba, landu. Nere sustraia lotzen diren jatorria, nere sustraia. Osgarren, toma, txot. Zein behar duzu euskara batu azpeitiarrez. Alehine batu. Nik azpeitiarrez. Alehine batu niko, baina. Plantzea bai bai. Kulturaz kooperatiben barruko proiektuetako bat da DAPA. Eta, en fin, ba, horren atzean, ba, seguru asko, ba, ez dakit gu herri movimentutik gatoz, eta azken baten esan lezakegu, ba, kulturaz kooperatiba, ba, zera dala, ez? Azpeitiko kultur komunitate antolatua esan dezagun, ez? Eta, karo, hor, sarigarri jotzen ez diren, ba, jardun askok eusten diote, ez? Garen honi guztiari. Guk kudeatzen ditugun hiru espazioetan lanean ari diren, ba, hogeitaka langile, dala ostalaritzan, dala komunikazioan, ba, dala sormen gunean, orokorrean. Eta guk gunerako tasunean hemen dinamun lan egite deun ez da ikuste ditugu sortzaile pila bat honea etortzeila, eta guk ikuste dugu, jo, sortzaile hau, ba, interesanti izan lehike, eta esateigu, ba, sortzen nahi dela antzerki bat, baina da bilela baitare, jok, segual baserri baten bizi da, eta jo, baserri ere mu landa ere mu horire grabatzi politia izango zen. Eta, bueno, azte zera ja pixka sortzailekin behakin komunikatzen. Ikusten zu, hola, ni hor, hemen. Na orain, ez alexati ez hartun barrora, edo ez... Ekintza jute gehiago, osea, pertsonaien agertura hau, lortu pertsona, bueno, pertsona horrekin edo konplizidade bat, eta sartu bere, hori, sukaldeaino, etxeaino, eta hau beti esaten dut eta askotan gertatzen zaitu orain dikzuk demostratu behar duzu gai zarela zuloren egiteko. Garazi, badakizu kablian dantzatu aldezula? Kin! Dara bente, frun, irekiza mundu bat. Lehen solasaldi hartan Ibrahima kontatu zidan beraketzuela Europara. Etorri nahi ez horrek aldatu zuen. Eta hortik lortze duna iruditzen zait gero baitare gure askatzie. Eta sentitzio baita ere, ba, bueno, hemen dijo leikeu, hau sartu leikeu, lasai, eta zorai fresku egit izan baita ere asmue. Dapa bat zuk ikustezun bako itzien esatie, ostras, hau zorai berri da, edo, como, eotie pendiente, ostras, haber urren ateatze benien ze berri jartze ben, edo. Denbora bat eskaintze jaula baita ere hauek sortziei. Osa, lehen nahi padetena, osa, zerbait fresku edo egiten saiatze geha, baino atzetik badao lantalde bat, eta lantalde horren, bueno, horrek eskatzen da, lantalde horre, bueno, pausa hori dana, ez? Osa, lantaldiek hitzein, ez da hor zuzendai bat, ez geha talde handi bat, eta feedbackan saie hon berdeu, bestiek ze pentsatzeu, bakoitzen dola ikusteun, ez? Eta horrek, bueno, denbora bat eskatzeu, patxada bat, baina, bueno, aldi berin iruditzen zaigu horrek aberastu iteula, baina gero DAPA aberastu iteula. Ude. Eta eskerrik asko da niri, egin dozu ekreston lana. Hau pasillo zite deula baita ere. Osea, gu gazken batien guretzako, ba hori, kultura, sorkuntza mundue, ba, zerbait da apasionatzen gaituna da gogozo, plazerrez bizi deuna. Kul
kulturak eutxiko badio pentsatzen dunik hori ba esan duguna argizulo edo leio askoren beharra duela, ez behar bada leio handiak, segura asko txikiak, baino barriatuak gure Euskal Herri honen luze zabalean, eta ez dakit elkartasun lan bati begira ari direnak, ez da orokorrean. Orduan, ba, karo, gure alegina da, ba, hor ale hori jartzea, eta beste asko bezala, eta beste askorekin batea, ba, zera ez, alegin edo eta helburu kolektibo horrei, ba, ekarpentxo bat egitea ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, merezitxa ez. Otuta da. Hortu, merezko. Hortu, merezko. Hortu, merezko. Hortu, merezko.